Erasoen aurkako emakumeen brigadak eta porrontxetako kuadrilla batzarrak egiten dugu gaur dei prentxaurreko honetara. Auzotarrek auzoarentzat burutzen dituzten jai hauek denon gozamenerako dira, denon espazio. Tamalez, bizi dugun errealitatea beste bada. Nazkatuta gaude egunerokoan auzoan pairatzen ditugun eraso anitzetaz. Eta are gehiago jai giroan jasan behar ditugun egoeretaz. Horri guztiari erantzun kolektibo eta sendo bat emateko sortu berri da porrontxo jaietako erasoen aurkako protokolo berria. Aurten sortu berri dugun egiako neska gazte taldeak hartu dugu dagoeneko sortua zegoen protokoloa berritzeko eta lantzeko ardura. Gure artean hausnartuz, eztabaidatuz eta gure auzo beharretara oinarrituz sortu da protokolo berria. Protokoloa sortzean argi ikusi dugu egiako emakumeok izan behar genuela erantzuna emateko orduan protagonistak. Honela etorri da egiako emakume anitzen brigada sortzeko erabakia. Erasoi erantzuna emateaz gain, gure arteko bizipenak elkarbanatu, gure artean saretu, babestu eta gune seguruak eta erosoak sortzea izan da brigadaren helburu. Erantzuna emateko orduan, koordinazio lana eta lehen lerroa bere gain brigadak hartuko duen arren, kuadrillakide zein auzotar orori dei egiten diogu erasoen aurrean konplizitatea ekiditera eta erantzun kolektibo eta sendo bat ematera. Auzotarrek ez auzoan, ez inun, ez ditugu erasorik onartuko. Brigadakide orok identifikagarri txuri bat eramango dugu soinean. Hortaz, eraso bat pairatu edo laguntza beharrean bazaude, gerturatu zaitez identifikagarri edo txaleko horia dugun emakumeongana. Zu zeu laguntzeko, babesteko eta zure nahia eta hitza errespetatzeko gaude. Era berean, eraso bat ikusi ezkero, eskaini zure laguntza, baina beti ere jo brigadakideengana edo ta deitu brigadara. Horretarako, porrontxo jaietan telefono zenbaki bat jarri dugu eskuragarri. Egunero, 24 orduko zerbitzua burutuko dugu. Edozein erasoren aurrean brigada erantzuteko prest egongo baita. Besterik gabe, denon gozamenerako izango diren jaiak exigitzen ditugu. Porrontxo jaiak jai parekide aske eta seguruak izango dira edo ez dira izango. Gora porrontxo jaiak! Gora! Gora borroka feminista! Gora!